www.radiogoccia.info. Motivo handirik ez dago, zati objektiboki biolentzia asmatu dut etzegoen lekuan, proba galdu dituzte eta agiriak erakutsita ere ez dute ontzat ematen. Hasieran isun ekonomiko batean eskatzen zutenean pasa dute eskaera penaletara bai hemen eta bai huerta de Peraltan. Orduan ikusten da objektiboki bilatzen ari dutela espetxe zigorra. Eta optimista naiz bakarrik, zati uste dut borrokarekin eta mobilizazioekin epaiketa gainditu daitezkela. Horrelako megafono batekin San Giobesa jatetxean sartzeagatik, pikete solidario baten testu inguruan, 21 hilabeteko espetxe zigorra ezarri diote Imanol Salinas sindikalistari. Gaur, hemen, justizia, edo beto esan da, injustizia jauregi honetan, aztertu egingo dute LAB sindikatuak aurkeztu duen helegitea, espetxeratu ez dezaten. Helegite hori aintzat hartzen ez badute, Imanol espetxeratuko dute. Gure ustez, hau, izugarrizko barrabaskeri juridikoa da. Sententzia ez dago nondik hartu. Esaten dute, megafono bat, pegatina bat eta pankarta bat, bakoitza bere aldetik ez dutela suposatzen deliturik. Baina hiruek batera osatzen zuten nolabaiteko koakzio bat hor jatetxeko nagusiari dagokionez. Gure ustez hori horrek ez dugu ez bururik eta guztiz zalagarria da. Esan behar duguna da alde batetik, inoiz baino beharrezkoagoa dela borroka sindikala prekariadari aurre egiteko, esan behar dugu, inoiz baino beharrezkoagoa dela borroka sindikala, elkartasuna eta aktivismoa aurre egiteko lan munduan ematen diren esplotazio egoera hoiei. Horrela egin genuen San Giobesan eta horrela egiten jarraituko dugu. Injustizia dagoen tokian, lan esplotazioa dagoen tokian, prekariedadea dagoen tokian, LAB-en megafono bat egongo da presente. LAB sindikatua antolatuko da, LAB sindikatua ekintzan arituko da esplotazio eta bidegabekeri horri aurre egiteko. Horrekin batera, iragarri nahi dugu, hainbat mobilizazio antolatu ditugula, aldarrikatzeko, Imanol, libre eta gurekin nahi dugula. Aldarrikatzeko, hau ez dela justizia. Aldarrikatzeko, prekariaren kontrako borroka sindikala, inoiz baino beharrezkoagoa dela, zilegia dela, eta egiten jarraituko dugula. Alde batetik, Hego Euskal Herriko lau epaitegien aurrean mobilizazioak egingo ditugu, 18an, hilaren 18an, hemen Iruñean, eta hilaren 23an, Gasteiz, Bilbo eta Donostian, eta beste alde batetik iragarri nahi dugu, irailaren 28an, Gaztelu plazatik 5:30etan abiatuko den manifestazioa. Salatzeko barrabaskeria hauek, borroka sindikalari auspoa emateko, eta esateko injustizia non, borroka sindikala han. Borroka sindikala aurrera! Borroka sindikala aurrera!